Eta zentzu horretan, Euskal Herria Bildu duen posizioa gaur gertatu denaren inguruan, eta entregatu den testuaren inguruan, eta barren inguruan, guk gauza nola ikusi ditugun. Orduan, lehenik eta behin guk, eztabaida guzti honen kontestuari erreparatu nahi diogu, enegarrenez hitz egiten delako parlamentu horretan autogobernuari buruz, enegarrenez erabakitze eskubideari buruz, enegarrenez burujabetzari buruz, eta guzti hauei buruz urteak eta urteak daramazkigu, hamarkadak daramazkigu, nolabait ere, etengabean eztabaida berdinari ekiten. Eta zentzu horretan esan nahi duguna da, gure ustez kontestu oso zehatz batean eman dela, kasu honetan eztabaida hau. Alde batetik garbi dagoelako gure ustez aspaldidanik herri honetan, autonomismoaren fasea agortutako fase badela, hortarako arrazoi nahikorik badaude hori esateko, Lizarra Garazitik ona nahiko edatua eta nahiko konsensuatutako erreflexioa da hau, autonomiatik, autonomismotik eta autonomiak erakartzen duen harreman sistematik ez dago aurrera egiterik, eta bigarren aldiz, ba mundu guztia kontziente delako, urte luzeetan, bai Tribunal Konstituzionala, bai lege organikoen bidez, autonomiak ematen zituen tresnak zapustu, mugatu egin dituela. Eta beraz, krisi horretan gaude. Eta zentzu horretan ere, esan behar dugu, momentu historiko konkretu honetan, 1978ko regimenaren krisi sakonean bizigarela, eta krisi horretan baduela zerikusi handi bat lurralde bertebrazioaren inguruan dagoen krisia. Arazo nazionalak alegia berriz ere mai gainean jartzen dute estatu krisi hau. Eta kontestu horretan egiten dugu eztabaida hau. Eta gure ustez horri erreparatu egin behar diogu. Zein izan da gure jarrera eztabaida guzti honetan? Ba, argi esan behar dugu berriz ere, Euskal Herria Bilduk esaten duena egiten duela, eta egiten duena esan egiten duena. Euskal Herria Bilduk zer egin du? Parlamentuak emandako mandatua bete. Guk hori egin dugu, ez dugu besterik egin. Gulenengo momentutik esan genuen eztabaida honetan zertzen autogobernua guretzat. Eta autogobernua oso gauza erretza eta sinplea da, nola baitere jendeari adierazteko. Autogobernua tresna bada, zertarako ditugun arazoi aurre egiteko. Ez da eztabaida identitario bat. Eztabaida da ze tresnak ditugu euskaldunak ditugun erronkei aurre egiteko. Eta bigarrenik, zer da guretzako erabakitze eskubidea? Askotan esaten ari gara. Erabakitze eskubidea gauza oso simple bada. Nork erabakitzen du, non erabakitzen du, eta zer erabaki egiten du. Gulenengo momentutik esan genuen harreman eredua aldatu beharrean geundela. Eta menpeko eredu batetatik, buru jabea zen eredu batetara jun behar ginela. Berdintasunean oinarritutako harreman batetara pasatu behar ginela. Eta hori sinisten genuen ez, adostasunera heldu ginen ponentzian. Zertan zegoen adostasuna? Ze plano egin genituen autogobernuaren etxea egiteko? Adostasuna lau ataletan zegoen. Hiru probintziak Euskal Nazioaren parte zirela, eta beraz Euskal Herria nazio badela, eta beraz nazio guztiek bezala eskubide demokratikoak dituela. Bigarrenik, Euskal Herriak autodeterminazio eskubidearen jabe dela, nazio guztiek bezala. Hirugarrena, botere maila eta kompetentzian inguruko hausnarketa eta planteamendu oso zabala eta ambiziosoa egiten genuen, eta hor gehien bat oso garrantzia handia ematen genion kompetentzia sozioekonomikoei. Eta logarrenik, berma sistema bat planteatzen genuen zertarako, berriz ere, lortutako akordio hori ez zapuzteko, ez mugatzeko, ez Tribunal Konstituzionaletik, ez lege organikoetatik. Eta akordio hori historikotzat eman genuen. Esan genuen, akordio honetatik posible da harreman konfederal bat osatzea eta harreman eredua aldatzea. Konfederal hitza 19 aldiz ateratzen da, oker ez banago, base eta printzipioetan, oinarri eta printzipioetan. Eta horrekin mandato bat eman genuen parlamentutik. Omen adituen komisio batetara. Eta esan genion, plano hauekin etxe bat egin behar dezute. Plano hauekin egin behar dezute etxe bat.
Baina hori ez da gertatu izan dena. Mandatua oso garbia zen, oinarri eta printzipioetan oinarrituta artikulatu bat egin behartzen. Eta oinarri eta printzipio horiek Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk adostatutakoak ziren. Eta Euskal Herria Bildu izan da bakarra mandatua betetzen, gu hitzekoak garelako, eta bere garaian ja gure artikulado propioa jarri genuen mai gainean. Eta orain dela hilabete batzuk esaten genuen kezkatuta geundela gertatzen ari zenarekin. Eta zoritxarrez denborak arrazoi eman digu, berriz ere. Zen eta ze gertatu da? Gertatu dena oso simplea da. Mandatu horrek gauza bat eskatzen zion adituei. Egondako adostasunetik artikulatu bat egitea. Eta beraz artikulatuak erantzun behar zion EAJ, PNV-ek eta Bilduk lortutako akordioari. Eta zer dator bueltan? Bueltan datorrena da EAJ, PSOE, Podemos omen duten akordio bat. Hori da gertatu dena. Eta zergatik gertatu da? Lehenengo momentutik Urkullu jaunari, lehendakariari eta EBB-ko sektorei etzitzaiolako ezer gustatzen sinatutakoa. Eta zer egin dute? Subterfugio bat egin dute. Komisio bat antolatu dute, konfidentzialtasunaren izenean izkutuan, egin dituzte eztabaidak eta eztabaida horretatik zer dator? Beste aliantza politiko bat, beste konsensu berri bat, beste gehiengo berri bat, EH Bildu eta PNV-ren artekoari aurre egiteko. Hori da egin dutena, hain sinpleki. Zeren eta galdera eta jendea galdera oso erretza du egiteko. Eta da, nola da posible? Mandato bat egotea parlamentuan eta esatea artikulatu bat egin behar da. Oinarri eta printzipio hauekin. Euskal Herria Bilduk eta PNV-ek adostutako oinarri eta printzipio hauekin. Eta bueltan datorrena da adostasun bat. Bildu kanpoan uzten duna eta PSOE eta Podemos sartzen duna. Horrek bi esplikazio eduki dezake, bakarrik. Bata da, oinarriak eta printzipioak ez dira respetatu, edo bi, PSOE eta Podemos orain urte bat beranduago printzipio eta oinarrekin ados daude. Ez daka esplikazio handi gehiagorik. Eta gu badakigu zer gertatu dan. Printzipio eta oinarriak ez dira errespetatu. Eta ze gertatzen da hori gertatzen denean? Ba, Bildu ez dagoenean, gauza harrigarri bat gertatzen da. Bildu akordioetatik kanpo uzten denean, euskaldunok eskubidea galtzen ditugu. Etengabean. Etengabean. Eta askok esango digute, Bildu dagoela nolabaiteko borroka identitario batean, eta bakarrik erabakitze eskubideari buruz hitz egiten dula. Berriro diogu, erabakitze eskubidea guretzat gauza oso simple bada. Simplea da, euskaldunok hemen lan eta bizi garen guztiok dena erabakitzeko eskubidea daukagu. Dena, independentzia eta pensioak eta hezkuntza sistema eta dena, hori da guretzat erabakitze eskubidea. Baina ze galdu zaigu bidean, Bildu bazter batetara uzten denean eta PSOE eta Podemosen nola baiteko laguntza eskatzen denean eta egikaritzen denean. Ba ez dugu edukiko lan harremanetarako esparru propiorik. Ez dugu edukiko seguridade sozial propiorik. Ez dugu edukiko pentsio sistema publiko euskaldunik. Ez ditugu edukiko selekzio nazional kirolekoa, kiroleko selekzio nazionalak. Ez dugu edukiko berma sistemarik. Azken finean, konstituzionala berriz ere erabakiko duelako norena den kompetentzia. Ez dugu edukiko estatu bat, gogoratu behar dugu, PNV-ek, EAJ-aren proposamenez, oinarri eta printzipioetan estatu hitza sartu zutela. Komunidad estatal, estado foral, estado autonomo, hori ere desagertu eginda. Ez garelako estatu bat izango, komunitate autonomo bat izaten jarraituko dugulako. Guzti hori gertatzen da, nolabait esateko eta labur bilduz. Euskal Herria Bildu akordioetan dagoenean jendeak eskubide gehiago ditu. Euskal Herria Bildu desagertzen denean hortik eta beste batzu sartzen direnean, euskaldunak eskubidea galtzen ditugu. Badakigu orain, askok eta askok egingo dituztela
beraien irakurketak. Eta esango dute, bueno, urrats bada, nik hemen daukat Ibarretxeren plana. Eta nik garbi daukat, honekin alderatuta, eta hau da EAJ-ko abertzaleak nolabait ere kontuan hartu behar dutena, honekin alderatuta hau urrats bada, bai, atzera. Urrats bat da, bai, atzera. Zeren eta hemen, gauza batzuk nahiko argi jartzen dira. Prologoan autodeterminazio hitza planteatzen da. Sujetuaren definizioan esaten da Euskal Herria, Euskadi, estatu libre asoziatu bat dela. Eta 13. artikuluan oso garbi esaten da zer dan erabakitzeko eskubidea. Tronkala da hemen. Eta berriro diogu, hau urrats bada, bai, atzera. Atzera. Eta gure galdera da, orain omen PSOE Podemos gobernua konformatu behar denean. Orain krisi sakon batean dagoenean 78ko erregimena. Eta beraz, orain nun autonomismoa krisi sakonean dagoen, Eusko Alderdi Jeltzaleak herri honi, ero herri honen zati honi egiten dion eskaintza, zer dago? Ibarretxe planaren baino askoz bajuago. Eta galdera da, zergaitik? Zergaitik egiten du hau? Hori da azaldu beharko duena.